Hementxe nago berriro zuekin jogako beste saio bat eskaintzeko. Gogoratu jogako saioak 3 atal zituela, arnasketak, posturak eta erlajazioa. Beraz, gaur ere, arnasketarekin hasiko gara. Begira. Ibili alzarete nozbait mendian zehar, igo alduzuen nozbait menditontor bat? Gaur arnasketa menditontor batera igotzen geranean bizitzen dugunarekin parekatuko du. Begira. Menditontor batera igotzen geranean, atxeden txiki bat hartzen dugu eta gero jetxi egiten dugu. Arnasketa, gaurkoa, horrekin parekatuko dugu. Arnasgoran, menditontorrera igotzen arituko gara, atxedena egingo dugu, eta arnasberan, menditontorratik bera jetxiko gara. Arnasketan, atxedena egingo dugu, arnasketa geldituta. Airea biriketan izango dugularik. Esku bat sabelean jarriko dugu, bestea bularrean, eta hasiko gara menditontorrerako bidea egiten arnasgoran, atxeden, eta gero arnasberan menditontorretik jetxi, arnasgora, mendian gora, atxeden hartu, eta arnasbera mendian, menditik bera, menditontorretik bera. Arnasgora, atxeden, arnasbera, mendian gora, atxeden, mendian bera, arnasgora, atxeden, arnasbera, arnasgora, atxeden, arnasbera, eta azkeneko behin. Arnasgora, atxeden, arnasbera. Osondo. Gaur, 2 postura berri ikasiko ditugu, eta aurreko saio bateko bat bergogoratuko dugu. Bergogoratuko duguna, igela da.
ikasiko dugun berrietako bat, dordoka. Oinzolak elkartu, besoak hankatartetik sartu, oinak heldu eta aurpegia hurbildu. Eta beste berri bat, krokodiloa. Etzanda gaudelarik, orpoak elkartuko ditugu eta oin puntak aldendu. Hankak lurrera eta kopeta eskuen gainean. Beraz, gaurko sekuentzia, igela, dordoka eta krokodiloa. Igela, dordoka, eta krokodiloa. Eta sekuentziari buelta eman da, krokodiloa, dordoka, eta igela. Krokodiloa, dordoka, eta igela. Ederki ba. Animali hauek ere naturan kokatuko ditu. Gaurkoan, egunez kokatu beharrean, gauez kokatuko ditu. Eta gau horretan, basoko putzu batean isladatuta, ilargia ikusten dugu. Ilargi erdia. Putzuaren bestaldera juten baldin bagea, ilargi erdia isladatuta bestaldera ikusiko dugu. Eta hantxe putzu ondoan igela.
eta igelarekin batera putzua maite duen dordoka. Eta putzua ere maite duen krokodiloa. Hantxe putzuan krokodiloa. Dordoka. Eta igela. Eta hango putzuan, ilargia isladatuta, alde batera eta bestera. Ederki ba? Postura hauek egin ondoren, erlajazioa egitera pasako gara. Gaua dela jarraituko dugu imaginatzen, putzua hantxe gertu, animali horiek hantxe guregandik gertu, etzan lurrean, belarretan, begiak itxi, mantarekin gorputza estali, besoak eta hankak ondo zabalduta, esku aurreak zerura begira, eta begiratu hangoian zenbat izar dauden. Eta begiratu nola hitz egiten duten beraien artean. Entzun izarren arteko elkarrizketa. Eta poliki-poliki jungo gara erlajazio txiki honetatik ateratzen, oinak muitu, hankak, eskuak, besoak, eta atera zaitez erlajazio postura honetatik. Oso ondo, gaurkoz hementxe utziko dugu, hurrengora arte. Zoriontsu izan.